Kaixo, egun deno, haize moz? Bueno, nitzi hart naiz, bai, eta gaurko bideoan eskulan bat egingo dugu, bai? Eskulan hau egiten nahi gehala, bai, mortizia desbe fineko ze ariketa batzuk lan duko ditugu ere, bai? Ikusmena eta eskuen mugimenduen arteko koordinazio hori hobetzen lagunduko diguna, bale? Orduan, gaurko eskulan hazen izango da, ostadar bat egitearena, bai? Ostadar bat marroztuko dugu bere hodiekin eta gero, bai? Kolore zatu, pixka kolore desberdinekin epainduko dugu. Bale? Hortako beharko dugu materiala izango da. Bai, kartoi bat. Bai, pixka zehose iraunkorra izango dana, zehose gogorra berdana. Bai, izango dana. Kolore desberdinetako folio batzuk erabaliko ditu nik. Bale? Folio batzuk, sei kolore desberdinetakoa azkaten hori men. Bale? Ostadarra lentzea arkuak egiteko. Kolore desberdinetako arkuak egiteko. Eta, gero hemen algoi pixketa batzu dazkar, bale? Hauek izango dira, bai, odeiak apaintzeko, pixka txukuntzeko. Eta gero, bai, arkatza edo boligrafo bat behar dut, eta kola bate, bai? Zainik gero hemen ontzik gutxu bat utzi dut, bai? Orduan, hasiko gara, bai? Lehenbizi, hartuko dugu kartoia, bale? Eta boligrafoa rotuladori hartuta, zirkulu erdiak eginez, bale? Bi odei marraztuko ditugu, zirkulu erdia, bale? Tamaina desberdinetakoak izan da, bai? Hemen ikuste bali mazute, zaitasuna bazutela, zea marraztiak egiteko, zuek itxean laguntza eskatu lasai, bale? Bestela zuek saiatu, zirkulu erdiak eginez, tamaina desberdinetakoa, bale? Hasiko gara, odei batzu marrazten, bai? Tamaina desberdinetakoak izan da. Batzu txikiga, beste batzuk handiguak, bale? Bat hemen diga, bigarren odeian marraztuko dut. Bale, nik azpian erabakitut odeia jarratzia, bale? Baina, hemen handi bat ingo dut. Txikigua orain. Bai, gutxi gora bera, ode batzu marraztu ditut hemen. Bale? Orain, zingo dut. Bi odeien artean, arku batzu marraztuko ditut. Bale? Zazpi marra jarriko ditut, zazpi lerro ingo ditut hemen, bale? Zirkulu erdiak inez berriro. Bale? Eta guztira, sei utxune gatuko zaizkigu, bale? Sei kolore ezberdinetako arkuak gero jarri alizateko. Bai? Venga ba, zirkuluak iten hasiko naiz hemen. Hori da, venga, pixkanak abagoaz. Lehen esan detena, ikuste bali mazute zaitzen nahi zaizuela, otzaizuela ondo ateatzen, ozuei etzaizuela gustatzen. Laguntza eskatu lasai. Bale? Venga. Ja, lau arku bazkan marraztuta. Eta azkeneko ingo, eh? Gutxi gora bera, saiatu arkuen arteko zea, diferentzia berdina izatea, bale? Arku guztik zea tamaina berdineko izatea, bale? Osa, tamaina txikigua izango da, baino, bai, baien arteko distantzia antzeko izatea. Bale? Bueno, ostadara marraztu dut hemen, bai, bere odeitxuekin taula, hemen utziko dut, bale? Eta guain, papera hauek erabiliko ditut. Bai? Zingo dut, nik olako bat hartuko dut, folio bat hartuko dut, bale? Nik folio erabiliko dut, bai? Piskat indar gehioiteko. Bale? Eta, behatze erakusleakin eta behatze fotoloakin ingoetena da, papera hartu eta hau txingo dut. Horaxe, hemen zain nahi zelatzen? Eritzea, bale? Pintza moduan eritze hori egin nahi zelatzen. Bale? Eta orain, nire eskuak behatzean manipulatuz,
Bolita bat ingo detonekin. Bai? Ondo, ondo, ez dutu bolita. Bai? Ola xe. Eta hemen ontzian gordeko, eh? Berriro, bi eskukin hartuta, bi behatzekin hartuta. Bai, papera utxiko, eh? Eta neki berriro. Bai, bolita ingo det. Pintza moduan ertzeaz aparte balenik hemen, eskuen obiatzen, bihatzak indartzen nahi nezpizkanaka. Bai? Hora xingo nuke, kolore guztikin. Bale, gutxi gora bera tamaina berdinekoak izatea, eh? Ez batzuk oso handia eta beste batzuk txikiak. Antzeko tamainekoak izatea. Bale? Berriro, a ber, bola bezala jarriko dut. Bai? Kolore guztikin berdinengo nuke. Bale? Bueno, ba. Nik hau aurretik anindek, eta hemen bestontzi badakar, dena bolaz beti dakarena. Bale? Hau, bazertu ingo ditu. Bai? Oain. Nire marrazki hartuko de, bolen untzia menutziko de, eta algodoi hartuko ete, bai? Eta kola. Hau ez dugu behar. Ja. Bale? Adibidez, zasiko beha, odeiak egiten nahi bazute, bale? Ikusteko. Nik hemen dikan, untzien patikan, bale? Algodoi pixkat hartuko de, bai, berriro ere, moztu ingo dut, hemen indar gehiagin behar da, bale? Eta, bolita bezala jarriko berriro. Bale, bola batzuk ingo ditu dem, eh? Bai? Venga. Batzuk ondikoak hemen, beste batzu baino, bale, odeia da ezea. Tamenean era berakoa. Bale, nahi bazute pixkanaka, pegatzen juntza itezkete de bai. Bale, hola... Jakingo zute gutxi gora bera zenbat bola baritu zuen. Bai? Bai, leheno paperak egin dugu, bale? Papera moztu eta bola bezala lantzeana, eta baina godoiakin, bale? Algoiakin, pixkat indar gehiago inbar dugu. Bai, nabaitze zute, ez da? Kontatuko ditu eta bezen bat kurba azkan hune, bat bi hiru lau, bo, sei, zazpi zutu. Gutxi gora bera jakiteko. Jepe. Venga, beste bat, pare bat egin mitut. Bale, hasiko naiz, odeia dazkan. Bale, ertzak, algodiak imetetzen. Bale, oain, kola hartuko dek. Bale, kola hartuta. Hemen, marrazkian, jarriko dek kola pixkat. Bale, eta pixkanaka algodoi hartu eta odeiaren izkinak o kurbatura horiek, bale, estaltzen hasiko naiz. Unkalkulatzen, eh? Hemen inditugun bola guztik ez dira maina berdineko, bale? Nik odeiak marrazterakoan, bale? Borobil horiek, zirkulu erdi horiek ez ditut tamaina berdineko kinta, bale? Venga, poliki poliki, bale, gogoratu, bale? Behatz erakusleakin eta potoloakin hartu behar degula. Potoloa da, hemen txekariko dut. Vale, eta hau hemen erdian jarriko dut la pixkat. Pixkat gehi hartuko dute erdian gatu zeiten utxunei tapatzeko. Beste pixkat gehi hartuko.
Bale? Hola. Beste hodeiak iningo genuke ere. Bale? Bigarren hodeiak in. Bale? Hodeiak kontua bukatuta, oain, koloretako, paperak hartuko ditugu. Bale? Oztua dara, bai, lehen esan degunez, arku diferentia dazka, eta arku bakoitza, bale, kolore desberdinetakoa dazka. Bai, nik erabiliko ditut, oztua dara dazka, koloreak erabiliz. Baina zuei, beste modu batera gustatzen bali mazaizue, ba, beste kolore batzuk erabili, bale? Artuko ekola, eta hemen, bale, lehenengo arkuan, kola pixka jarriz. Bale? Hasiko naiz, kolore moreakin. Bale? Morea, hemen txepegatuko de. Bale, hola? Arku guztia okupatuz, bale, eginez. Arku bakoitza kolore batekoa izan behar du, bale? Baina, lehen esan dut nago, zatze bale mazizu beste modu batera, primeran de bai. Bale? Modu ontan de bai, bale? Pintzen moduko ezea ertzoia egia lantzen, bale? Nire behatz erakusleakin eta azea behatz fotolakin, bai? Objektua saiatzen nahi zartzen, bale, eta hemen itxasten. Eta, bai, pintzen moduko ertzea zea lantzeaz gain, bai, nik ikusmenakin, bale, begiradakin, no, saiatzen naiz, bai, eskuen mugimendua ere koordinatzen, bale? Lehen esan detena, ikusmena eta eskuen mugimenduen arteko koordinazioa lantzen lagunduko digu honek. Bale, adibidez, lehenengo arkua eginda, guain, bigarrenak inaseko naiz. Kola pixka jarriko dut berriro hemen. Bale, eta hola ingo nuke. Bai, arko guztia bete arte. Bale? Dena bete arte. Eta zer geratuko litzaidake? Ba, bihar, nik lehen oin detena, hause, bale, nik papera, hemen dazkaten bolita hauekin, ostadara bete de, eta algodiekin, bale, algodiekin nire bai bolita batzuk ditutela, bai, odeiak tapatu ditut, bale, hause izango da eskulana, bale? Bueno, ba, espero ikustatu izana, eta animo bat, amugitu etxean.